Nahiko nuke nada zuek egindako azalpenetatik, zuek emandako azalpenetatik, nahiko nuke nada flash batzuk eman gaur jarraipena emateko. Esaten dut eta oso ondo azaldu zenuten taldietan gaina, atxikitzeko sena oinarrizkoa zala esaten dut, ezta? Baina hemen falta dira gaur Amaia eta Gurutze. Bai. Bai. Ba, Amaia bera komentatzen zuen, ezta? Ta taldean egin zenutena izan zen kanpamentu basian eta goatzen zeate, Kartulina Politori. Eta hor ikustezan izan zen horren gainean eraikitzen diela beste guztiak. Beraz, ardatza dala, eh? Ardatza dala zergatik eta hau da niretzako importantia gero orain esplikatu berdetena esplikatzeko, ezta? Atxikitzeko senari orain komentatzen genduna, ezta? Atxikitzeko sena berezkoa da. Hor komentatu genduen beste idea importante bat izan zen. Sen hauek berezkoak dira eta esate genduen konduktismoak oso ekarpen interesanteak egin ditu gaur egun guretzako, baina hortaz etzan ohartu. Etzan ohartu konduktismoak planteatzen zuena izan portaera guztiak, ekintza guztiak moldagarriak ziala. Orduan etologiak esaten duena da, ez, berezko senak errespetatu egin behar dira. Berezko senak, esaten genuen, lau dimentsioiek ditula, eta modifikatu leikena, eta neskamutikuekin landu leikena, dimentsio motorra dela. Bai? Tor, gure funtzioa ezitzaileen moduan, dala, berezkoa dan horri erantzuten jakitea, gure neskamutikoek seinaleak ematen dizkigute, bai? Eta orduan, seinale horiek interpretatzen jakitea eta horiei modu egoki batean erantzuten jakitea oso importantea dela aurran garapenerako. Eta hori bezin importantea dela ikasitakoa zer dan ikasi leikena zer dan bereizten jakitea. Eta hor jartzen izuen adibidez, oen txetortze egiten adibide bat, da erasotzeko sena pizten danean. Ez? Erasotzeko sena pizten danean, interbentzio edo gure esku hartzea ez da edo horri garrantzia kentzea, ez? Ba, ez da ezer pasa, kitxo, aztu horrekin, edo minimizatzea, maksimizatzea, ez da hori, da, amorrua daukazu, ulertzen dut. Beste gauza bada, ados nagon edo ez zure jokaerekin, baina ulertzen dut. Hartzen dut zure amorrua eta guaz hartuko dut tarte bat hortarako. Zure amorruari ateatzen utzi egin behar diogu. Baina gero, nola jokatu dezun zuk erasotzeko sena piztu zaizunean eta amorrua piztu zaizunean, ba behar bada ez da modurik egokiena izan. Eta behar bada amorrua sentitzen dezunean, egokiena ez da joan eta zirzar zaplazteko ematea parean daukasunari. Badauzkagu hor esku hartzeko beste modu batzuk. Orduan, dimentsio motorra aldatu dezakegu. Baina besteak, beste dimentsioak hartu egin behar ditugu, ze berezkoak dira eta piztu egiten dira. Eta zilegi da piztea. Ez zailo eskatu behar inorri, ez amorruik ez sentitzea, edo minik, edo bildurrik berezkoak dira zen horiek. Hau zan ide importante bat esaten duena, bai? Berezkoak dira. Ez? Hori da, ate hori erdizabalik egongo balitz eta bihatza hor sartuko banu, pla, matematikatia itxi, eta eskatuko ba zeniate bezala niri, ez sentitu minik. Ez que mina sentitzen dut. Ba, berezkuak dian zen horietan gauza beha gertatzen da. Piztu inda, estimulo batzu piztu indute, orduan onartu berdu piztu indala, eta gero hori kudeatzen ikasi berdu. Bai, hau zan idea importantea zenen inguruan. Eta gero esaten duen, atxikitzeko senari modu egoki batean erantzutea ezinbesteko ezala, esaten nahi gehalako atxikitzeko sena dela oinarrizkoa, eta horren gainean eraikitzen diela beste guztiak. Eta honen baitan dagoela, honekin lotuta daun gauza bat, ezta? Da, nik nire buruari buruz daukadan irudia eta bestei buruz daukadan irudia, nik nire buruarekiko daukadan konfiantza eta besteekiko daukadan konfiantza dago zen honi zuzendu, egoki zuzendu zaion, egoki erantzun zaion edo ez horren baitan. Bai? Bestera batea esango dut.
aur bati, txikitxotatik, atxikitzeko sena piztu zaionean, modu egokian erantzun baldin bazaio, bere buruarekiko eta bestekiko eukiko duen irudia, bere buruarekiko eta bestekiko eukiko duen konfiantza, izango da, euneko eunekoa, bete-betekoa. Eta, ba, hor, egon baldin badira, utxune garrantzitsuak, ba, eukiko du gehiago edo gutxiago. Arazo gehiago edo gutxiago, hortan. Hau da, Rafael Cristobalek, bueno, eta Bolbik berak, eta pixka etologian dabiltzan aditu hauek esaten dutena. Ez da? Horregatik dela hain garrantzitsua. Jokatzen degulako gure buruarekiko konfidantza eta gure buruaren balioa eta besteena horren baitan. Eta orduan, oain ingo dugu pauso bat aurrea hortik, ez da? Beste talde batean oso ondo esplikatu zenuten lenguan, atxikitzeko sena bertikalean garatzen den moduan, ez da? Gure helduekiko harremanean garatzen den moduan, kidetzeko sena, bai, atzaldean, kidetzeko sena da bere parekoa, baina nire horizontalekin, ez da? Hori esaten duen, ez da? Orduan, kidetzeko sena guk dakigula behintzat gehien garatu duen autorea da Montañer. Hor azaltze zaizue, uste dut fotokopietan azaltzen dela, nonbait, baina liburuan, Montañer sakon aztertzen du, bai? Eta Montañer etologua da, batez ere, kideen arteko harremanak ikertu dituen etologo frantses bada bera. Eta horri buruzko informazioa daukazue, gaur ez daukagu denborik, baina niri asko gustatzen zaian zatiba da zuei tokatu zitzaizuena, ezta? Ze hierarkia zena tokatu zitzaizuen, ezta? Eta liburuan oso ondo azaltzen du, bueno, berak aurren portaeran arabera finkatzen ditu profil batzuk, aurren profilak, bai? Eta esaten du, aurren dominantzia, gero ikusiko dugu hori marko orokorrean, dominantzia eta aurren binkulazioan arabera, bereizi ditzakegu aur dominanteak eta aur dominatuak. Eta beti daude, dominanteak, nagusitzen dienak, dinamiketan, ekimena hartzen dutenak, lidergo badaukatenak, eta daude beste batzuk jarraitzen dituztenak, ezta? Hola bereizten ditu, menperatzaile eta menperatu zera horren arabera. Baina hoien artean ere beste bi talde gutxienez bereizten ditu, ezta? Menperatzaileen artean bereizten ditu menperatzaile bakezaleak, eta menperatzaile oldarkorrak, dominante pazifiko, dominante agresibo, deitzen die Rafael Cristobalek liburuan. Eta esaten du, eta hau oso lotuta dago, aurroiek bere familiarekin, eta batez ere figura primarioekin izan duten harremanarekin. Oso lotuta dago hau. Eta Montañer ibili da hori demostratzen eta hori ikertzen bere lanetan, ez da. Eta orduan esaten du, dominante pazifikuak dia oso onak gelaren dinamikarako neutralizatzen dituzte dominante agresibuak, eta orduan taldekatziak egiterakoan hau kontuan hartzea importantea da. Eta guk adibidez aurrezkuntzan badauzkagu taula batzuk eginda indikadore horien arabera, ez? Bakoitzak, irakasle bakoitzak bere gela daukanean gutxi gora bera jakiteko, eta hau azpimarratu nahiko nuke. Hau ez da aurrak klasifikatzeko, ez da hortarako, helburua ez da hori. Helburua da ikustea aur bakoitza, eta gainera hau oso prozesu dinamikoa da. Ze dominatua izan dana, hasten da despuntatzen momentu batean eta pasatzen da lidergo bat eukitzera, edo ez, aurrekoan Aitorrekin eta komentatzen duna, segun ze ere mutan batzuk lidergoa daukate, eta beste eremu batzutan ez, eta adin batzutan ez, baina txikiagoekin bai, nahi? Eta orduan, Rafaelek ere esaten duen gauzetako bada, garrantzitsua dela aurrei aukera ematea arduretan eta eginkizunetan lidergo esperimentatu alizateko. Ikusteko, ia lidergo hori bizi duten eta berezkoa duten eta eroso sentitzen dian, ez da?
eta ez daukat luzatzerik, baina Rafaelen liburuen pista interesgarriak ematen ditut, eta gabonetan argitaratuko du liburu hortan, gomendatzen dizuet atal hori irakurtzea, batez ere aurrak behatzen ikasteko. Zuen aurrak dauzkazuenean geletan, ematen ditulako pista interesgarriak. Eta honi buruz izango du pedagogia zitzaiten astean ean. Eta beste gauze importante bat esaten nahi ginen, ez da? Atxikitzeko sena oinarrizkoa da, bi gauza daude jokuan, norbere buruari buruzko irudia eta beste buruzkoa norbere buruarekiko konfiantza bestekiko, eta ikusi deuna da, atxikitzeko sena vertikalean dan moduan kiditzeko sena dela horizontalean, biak direla importanteak aurrarentzako, eta horire talden batean ere ikusi gendun, baina naiz goatzen, baina aurra hasten dala ia, ez? Oso goiz beste aur batzuekiko interesa eukitzen, pentsatzen dugunaren kontra. Ez da? Oso hilabete gutxikin, bospase hilabeterekin, hasten da aurra beste aur batzuengan fijatzen. Eta elkarrekin zan hasten da gero ia urte beterekin, aurrerago, baina badaola behar hori, aurrak ere badula behar hori, ez da? Eta gero dago beste emakume bat, hau, hendik aurrea jarraituko dut, ezta? Mary Ainsworth da beste emakume britainiar bat, eta Bolbiren eskolakua da. Bai? Eta Mary Ainsworthei interesatzen zaiona da, sortzen du ikerketa lerro bat, eta test bat sortzen du. Eta ezaguna da, test de situazio estraina deitze zaio. Strange Situation Test. Eta orduan, berak aztertu nahi duna da, aur bat, leku ez ezagun batean dagoenean, nola erreakzionatzen duen, aurra amarekin dago, leku ez ezagun hortan, amarekin egiten ditu ikerketak, hori ere, ze esan eukiko benduke, baina ikusi dituten esperimentuetan beti ama azaltzen da, eta orduan ama momentu batean joan egiten da, eta aurra bakarri gelditzen da. Orduan, Mary Ainsworthek eta bere taldeak ikertzen dutena da, ze gertatzen da, zein da horren erreakzioa ama joaten danean, zein da bere erreakzioa ama itzultzen danean, eta zein da bere esploraziorako sena. Ama itzultzen danean, badauka esploratzeko sena aktibatzen da, ez da, pixka bat hori ikertzen dute da bide honetan. Ben, Ander? Figura galdu egiten denean, babes figura bere ama galdu egiten denean, hortatzen dara, ez daukala esploratzeko eta sena... Oso ondo, hori da, hori da. Ze galdu du orduan? Hau, Interesa galdu du, baina zein da jundana? Minuteko zena esatzen da. Portu segurua galdu du, ez da? Portu segurua galtzia aurrorentzako leku ez ezagun batean momentu hortan, ze suposatzen du, ze pizten da? Ze piztu zaio? Bildurra eta atxikitzeko zena piztu zaio. Eta hori gertatu horretik zertan izan aurra? Jolasten, ze zen zeukan aktibatuta? Miatzeko zena, lasai asko. Aizan miatzen, ez zeon aman altzuan, eh? Aizan miatzen. Baina, ama jutia nahikua izan da, atxikitzeko zena aktibatzeko, eta lenguan taldian esatezen utena, ez da? Antagonikuak dira. Eta hor duen, ama junda, atxikitzeko zena topera piztu zaio eta miatzeko sena utzi indio miatziai eta gelditu da neharrez. Eta gero ama itzuli da eta ze pasa da. Zuzenian junta amangana besuak zabal-zabalik, amak zein du? Artu indu, goxatu du, bere atxikitzeko senari erantzun dio, eta aurrari zegertatu zaio. Berriz piztu zaio miatzeko sena. Ja, setu danean, bere atxikitzeko sen horri erantzun dio nien, berriz ere, hasi dira, ez dakite, kuadron batzuk ez ezer behiratzen aizien, da aurra berriz ja miatzeko prest dago.
Eta ze esan du ikerlariak? Kontaktua oso importantia dela aur adinontan, ez beti, ez da, eta hori da ikusi beharko deuna, eta irakasliek ere batzen naiz beste formazio batean esate ziatela, ez? Bueno, danek ez dute onartzen kontaktu, eta hori hola da, ez da? Batzuntzako kontaktua oso garrantzitsua, eta beste batzuk presentziakin nahikua daukate, edo hitzekin nahikua daukate, hori oso importantia da. Hori da. Hori da. Bai, bai, bai. Bai, kontaktua baino presentzia igual da, kasu batzutan, presentzia hori egotia nahikua da, beraia, lasaitzeko orduan importantia da, bere iztia ze aur mota, eta aur, gure aurroien beharrak zeintzu dian, ez da? Eta ze aur tipologiai buruz esan duai gehala itzeiten kasu hontan? Hori da, ez? Hau da, atxikitzeko zen horri erantzuzen egoki, bere beharretara modu egoki batian erantzun dion ama batek, ama batekin harremanian dagoen ume bat, da? Apego seguru edakan ume bat, ez da? Oaingo zen ikustea beste apego mota batzuk badaudela, ez da? Jo, asko gustatzeet, asko gustatzeet bideo, eta asko gustatzeet bukaera, ez da? Azkenian, apego seguruan kontrapuntuan edo beste adibide batzu jarri dio, ez da? Guazen errepaso bat egitea. Beste aurrak nolakoak zian edo, ze ezaugarri zituzten edo, ze esan du? Bigarren aurra azaldu dana, ez da? Eta, ze pasatzen zitzaion aurro horri? Etzan lasaitzen, ez da? Eta, asarria... Hori da, ez? Umian egoera nahiko angustiosua zen, ze alde batetik aman biharrazekan, eta beretzako importantia zen ama etortzia, baina ama etorri danien piztu zaion amorru ere handia da. Ez? Orduan, nahiko egoera beretzako angustiosua da hori, ez da? Eta zer esaten du ama horren ingurun zeatik, ez? Esplikatzen du nian aur horren reakzioa zeatik den olakoa, zer esaten du? Zer gertatu zaio aur horri, bere demanda, esan? Bai. Zalantzei gabe. Hoi, zalantzei gabe. Baina, nik ez dakize puntuk arte, ikertu da, umearen benetako nortasuna, benetako organen daramazkin gozo guztia, gure esenak, ze ikusia dauken, atxikimendu ekin ere. Ez dakitu lertzen da, esaten dutena. Azkenen hori zizutasun du lertzen. Nola bat, amak beti dauke erro guztia, umeak berezkoa dakarrena, hau da, batzuk izango hie, depresibo got, beste batzuk, batzuk izango hie, tristeko, beste dut bat. Hoi, aztertu da benetan, eske, badirudi, ama gehala, bueno, bai, hau... Txoa, zu responsabilidade bokatik bestekoa ere, ez dakit nola esan, ez? Oso ondo, Maribi, oso ondo ulertzet zehatzen dezuna, planteatzen dezuna. Ikusten ditu gauza bat baino gehi hor, eta horretik botadetena, ez da? Eta hori Rafaela ere bota izan diot, eta ez dut erantzunik jaso hortan, eta galdetu izan diot Rafaela, ez da? Haman papera iburuz itzeiten aigea, edo itzeiten nahi geha figura primarioi buruz. Ez? Ze, nik badauzkat lagun, oso gertuko lagunak homoseksualak bi mutil, bi seme adoptatuta dauzkatenak, oso txikitxotatik hartu dute bat, eta interesantia iritzeit oso ikertzia hori ez da. Osea, gizonezkoen gaitasuna eta posibilidadia olako gauza gertatzen dianean erantzuteko benetan aurran biharrei, ez da? Eta igual zait, esan egin, aur batzuk ere segun ze testu ingurutan denbora gehiago pasatzen dute aitona amonek ingurasuekin baino, edo ez dakit, ez? Benetan aman zea hori.
Nik, Mari, ez dut jaso erantzunik horren ingurun. Baino, horren ingurun, eta bota dituzu gauza interesgarri, bideo hauek askotan eragiten digutena da kulpa. Eta ez da bideok berak helburu hori daukalako, hori gure burua ere inber diogun galdera bada, ez? Neri zeatik... Bai, bai, bai. Baina esan nahi dut, ikusten detelako, behin baino gehiotan hori eragiten dula, eta nire ama naiz, da, bi mutiko ama naiz, eta bueno, nire ere gauzak muitu izan zaizkite guzti honekin. Baina esaten dut, aber, helburua ez da, lehen esan dugun bezala, taldekatziak, eta profilak zehazten ditugunean, helburua ez dan bezala, aurra klasifikatzea, bideo hauen helburua edo planteamentu honen helburua ez da ama moduan edo heldu moduan testeatzea gure burua. Bola, ba, horren arabera, nik nire buruei jartzei jot bostekua, zazpikua edo amarrekua. Ez da hori helburua. Ez da hori helburua. Kontua da horrek gero guan ze pizten duen, ez da? Nik uste hori bereiztiare importantia dela. Eta da, esatia, gu itzeiten ari geha eta hemen saiatzen ari geha nada ikusten, aurran beharrak zeintzuk dien, ez da? Eta gero esan duzu beste gauza bat importantia, oain jo nintzaitena, oain jo nintzait, ai, etzait etortzen oain. Hori da, hori da, hori, ez? Hori da. Hori da. Abestuta dode, bi, berdin. Ai. Gurasoan die, oso itxaguro, pero, baina, gero, modu desberdinetan jokatzen behar, eta ziru, egiru zenean dago berdin behitzu, eta berdin tratatu ditzu. Eta desberdina dia. Eta desberdina dia. Ez da batzuk atxekin den duan, seguro goa dukate, eta beste honi berdin dut, eta ez da baina. Bai, bai, bai. Ez da nekin nahi, ez, oso basen, no? Egin dago barik hori behai galdetuko dugu gero kafe hor dut. Bai, bai, bai. Hortan nik uste kategorikua izatea bizitza honetan gauza gutxitan izan lehikela kategorikua. Baina, egia da, aur bakoitzak du bere temperamentua, eta temperamentua iburuz Rafael egere itzeiten dut, hori bada berez dakarkigun gauza bat. Eta nik hori sinisten dut, hauek eragina eta korrelazioa badaola. Badao korrelazioa, ez dago, guk intuizioz esan genezakena ikerketen bitartez, atxaldeon, ikerketen bitartez esaten nahi die, ez da? Osa, nik hortan konbikzioa daukat. Nik nire buruarekiko daukadan konfiantza, bestiekiko daukadan konfiantza, eta bideon bukaeran esaten duna, ez da? Eta pixka badao lotutazuk esaten dezunakin. Galdetzen dio, fijatu baldemazea, elkarrizketatzailea galdetzen dio, zuek uste duzu depresioa izan lehikela ondorio bat, eta esaten dio, ez nahiz ausartzen hori esatera. Jau, eske esatia gure traumak eta gure zeak hortik datozela. Baino, bai, ausartzen nahiz esatera, ama batek, eta nik horre esango nuke, figura primariuek, erantzun diotenian modu egoki batean aurrari, aur horrek garatzen dula konfiantza figura primario horrengan eta por extensión helduengan. Logikua da. Nire ingurun eduki dituten helduek egoki erantzun baldin badieten ere biharrei, nik egiten dut beriala transferentzi hori, eta esaten dut helduak filatzekoa dira, kontatu ezaket beraiekin. Ez baldin badiote modu egoki batean erantzun, beriela egiten duten asoziazioa da, helduekin kontuz. Eta nik hortan ikusten dut, bueno, ikerketek esaten dute, eta gero zuek ikusiko duzue. Osea, nik uste gero ikerketek esaten dutena bezin importantia dela urtiak aurrekin daramatza zuen irakasleon, behaketa eta hortik atea dezuen ondorioak eta esperientzia, ez da? Horretik esaten duen bideo hontan,
neri gustatzen zait asko bukaeran esaten du nahi ikerlari honek, ezta? Ta hortik dijua, a ber, ez gaitezen joan kulpak zehatzea. Hortik dijua bera, ezta? Esaten du, ez, hemen traumak eta depresioak eta horren ondorio diala esatia askotxo esatia da. Oain, esan lehikena da, aur batek ikasten dula bestiengan konfiantza izaten, laguntza eskatzen, hori modu naturalia erantzun izan zaionean bizitzan ziar. Baina bada oso eztabaida interesgarria. Eta ni batez ere emakumeenak bai zehatzen hau, eta amanak hori hasieran bota ez, ezta? Bueno, ingo dugu aurrea, badauzkagu gauza gehiago. A ber, Rafael Cristobalak bere liburun aipatzen du beste emakume bat, Mary Main izena du, beste emakume britainiar bada, Bolbin eta ekipoko beste emakume bada, eta emakume honei aldiz interesatzen zaiona edo bere buruari egiten dion galdera da, Mary Ainsworthek eta bere taldiek ikusten duen bezala, test de situación extraña urtebete bi urte inguruko aurrekin, baina bideoan esaten du, ezta, gero jarraipena emate zaiela 21 urte arte. Mary Mainei interesatzen zaiona da galdera hori, eta nik ere baneukan galdera hori, ez? Hau pixkat mundu hontan sartzen hasi nintzenean eta apegu helduengan, ez? Nola funtzionatzen du apeguak hitz egiten nahi gea aurrei buruz eta hola, baina helduk ez daukagu apegoik? Zeigu pizten atxikitzeko zen hori edo nola funtzionatzen du honek, ezta? Orduan, galdera hortatik abiatzen da emakume hau. Eta aztertzen du atxikitzeko zena helduengan emakume honek. Eta sortzen du entrevista bat. AAI izena duen, attachment interview izan dena, ezta? Helduen atxikitzeko zena ikertzeko elkarrizketa. Hori daukazu interneten. Hau, inglesez dago, oain, ez digu emango denborik urrengo orrialdetan fotokopietan jarri zuet horren laburpena euskeraz, zehatuta. Eta hor dun, ez gara hartu konta, baina behintzat jakindeza zuen ze galdera mota egiten ditun, ez da? Adibidez, helduen lotura motak aztertzeko. Lagunduko dira zu jaio aurretik zure familiaren egoera nolakoa zen ulertzen, non jaio zinen eta non bizi zinen. Bizileku aldaketa asko izan bazenituen zertan aritzen ziren zure gurasoak. Saiatuko zara deskribatzen zer nolakoa zen zure harremana zure gurasoekin aurrea zinenean. Saiatu ahalik eta oroitzapen urrunenak gogora ekartzen mesedez. Eta aukeratu mesedez, haurtzaroan zure amarekin izan zenuen harremana deskribatzen duten bost adjetibo aukeratzen. Hartu behar besteko denbora, eta aukeratu ostean zergatik aukeratu dituzun galdetuko dizut. Orain aukera itzazu beste bost adjetibo aitarekin izan zenuen harremana deskribatzeko. Hemen ere familia eredua da dana, ez? Aita, ama. Ze pasatzen dira bi amak, bi aitak, ama bakarra, bueno, hori garatu zanean haurtzean, ez da? Zergatik aukeratu dituzu. Gurasoen artetik zein sentitzen zenuen urbilen, zergatik? Zergatik etzenuen sentitzen beste hain urbil? Zer egiten zenuen kezkatuta, beldurtuta, atsekabetuta zeundenean? Zein da zure gurasoen gandik banatu zineneko lehen oroitzapena? Badira nabarmentzen zaizkizun beste banak eta une batzuk? Ikusten da ze galdera tipo dan, ez da? Ikusten da hemen atxikitzeko zena eta bere figura primario horiekiko harremanean arakatu nahi dula entrevistatzaileak, bai? Ez ditut danak irakurriko, ikusten dezue hor galdera gehiago euskazue. Eta horren arabera berak egiten du irakurketa bat lotura seguru eta inseguruana. Atze ingo dut berriz. Eta horren, entrevista hortan, berak esaten duna da, barkatu, entrevista horren, edukia bezin importantia dela keinuak, zera ez mezu ez berbalak ematen ditunak entrevistatuak, ez da?
harreman konfliktibua izan dunak gurasuekin, bai batekin edo bestiekin edo bilekin, askotan begiak bera jeisten ditula, edo oroitzapenak, harremana edo apegua estanean izan segurua, eta apegua izan danean apego inseguro bat, askoz oroitzapen hurbilagokuak dauzkagula. Zenbat eta apego seguruagoa izan, gai gehala gure oroitzapenetan atzerago joateko. Bestela buruak normalean daukala oroitzapen horiek ezabatzeko joera, eta oroitzapen oso atzea ez gehala iristen zea horietara. Eta bueno, olako hainbat gauza botatzen ditu. Eta orduan, ba, Mary Ainsworthek eta esaten dutena da, ba, hori ez. Atxikimentuan arabera, azkenean bi lotura mota dauzkagula, ez da? Lotura segurua eta insegurua. Eta inseguruan barruan sartuko liake hiru hauek, ez da? Ieskorra, aldakorra eta nahasia. Aldakorra izango litzake bideoan ikusi duen bigarren aur horrena, ez da? Aldatu egiten da. Da, ba, hoxe, gizajuak, ba, ez daki, oso ondo ze nahi duenez, eh? Nahi du onduan egotia, baina laguntza hori eskatu izan duenean, ez da beti egon, da horrek amorra zeiten du, eta orduan burruka hortan dabil, ez da? Ieskorra izango litzake, beste gaxua ikusi duena, ez da? Ama datorrenean begik ez du ikusi dei nahi, eta horrek, ba, badiru dio haindikan, ba ezko gehiago jaso ditula, ez da? Ze gorputzare atzea botatzen du, fijatzen baldin mazera, eta ez du kontaktua bilatzen, ez? Amaiak esatezuna, ez? Orduan, ez du kontaktua bilatzen, ez du lako kontaktu hori sarri euki, ez da? Eta gero, ba, lotura nahasian egon goliakeia, ba, igual ja, familia arazo potenteguak izan dituzten aurrenak, ez da? Bueno, nahi nuna zan batez ere, hau ikustia, eta, bueno, hau gutxinekua da, eta hontan sakondu nahi baldin bezue erreferentzik eman dizkizuet, horrek, honek, nola daukan eragina, norbere buruari buruzko irudian, eta bestei buruzko irudian. Baina irudi hortan sartzen da lehen esate genduna, ez da? Sartzen da, nere desioa eta nahia, laguntza eskatzeko beste bati, konfiantza eukitzeko beste batengan, horrek daukan eragina, egoki erantzuten dutenean, nere autokontzeptuan, bueno, hori dana sartzen da jokuan zehantan, ez da? Bueno, hauxe nahi nizuen pixka bat azaldu, loturen inguruan, eta ez nahi sartuko hemen zehatzen, bai? Ze bestela luze jo dezake ikusten duzu, eh? Lotura seguruen inguruan ematen ditu, ba, loturazko lehen harremanak baloratu egiten ditu, bere pentsamentuetan eta sentimentuetan murgiltzean eroso sentitzen da, bueno, hainbat adierazle, ez da? Persona batek lotura seguru eukidunean, horren indikadore dian, adierazle batzuk zehazten ditu Mary Mainek. Lotura ieskorra danean, ikusten dezuelen esaten izuena, ez da? Egoera edo adibide konkretuak gogoratzeko zailtasunak ditu. Eta oroitzapen positiboak modu orokorrean gordetzen ditu. Hau bada beste ezaugarri bat, ez? Lotura seguru eukidun, apego seguru eukidun heldu baten joera normalian izaten da oroitzapenetan iristezea gaina oso oroitzapen konkretuak eukitzera, eta deskribatzen dituzu oso zehatz. Lotura seguru eukieztun persona batek, askotan nahi dulako, ez da? Desio dulako, oroitzapen horiek positibuak izatea, hitz egiten du, iraganari buruz, modu positiboa, baina oso modu orokorrian. Ez da konkretatzeko gai. Hori da zehatako bat. Eta, bueno, ba, idealizazioa, eta hainbat gauza botatzen dituna. Ez geha sartuko, hontan. Ez dakit diapositibatan irakurtzia lortzen baldin baduzue, Amar Puxtarri. Irakurtzen da? Bai, irakurtzen da? Bale. Ezeko hemen gustatzen zait, Rafaelek bere liburuan esaten duen gauza bat, eta pixka lotu dago Amaiak esatezunakin lehen, ez da? Kontaktu fisikoa ezinbestekoa da afektibitatearen garapenerako. Ez? Eta maitatzea ukitzea dela, esaten du Rafaelek, ez? Amar ez tokar, esaten du berak. Maitatzea da ukitzea. Orduan, kontaktua
ze importantia dan, hori da, ikutu aldame. Eta ze importantia dan ez aur txikintzako bakarrik, ez? Kontaktu behar hori, ez da? Montañerren ekarpen importantetako bat lehen esan duen bezala, da, parekideen artean, kideen artean, kidetzeko eta erasotzeko senak ikertu ditula, eta horren arabera, dominantzia eta vinculazioa indikadore moduan hartuta perfil hauek zehaztu ditula, itzeingo deu gehiago horri buruz marko orokorraz ari ganean. Eta gero, bigarren puntu importantia, bigarren ekarpen importantea montañarrena izan da erritmo biologikoena. Eta, bueno, honen inguruan, justu ibili ginean konfiantzan pedagogian bilgunea antolatu gendunean Lekeition, ez dakit izan zinaten, bat ez, etorri intzan bera, montañarre etorri izan, ponentzi batea aurkeztu zuen berak, eta goatzen naiz, lehenago atea berri izan zula jardunalditatik, Frantzian hezkuntza sailarekin bilera bat zeukalako, hortxe momentu hortan onartzear zeudelako, aurren erritmo biologikoen inguruan berak egindako ikerketa bat oinarri hartuta, ordutegi moldatu inbertze juzte. Orduan, bueno, gai hortan badabil. Egia da, eta haure esan beharra daukat, ez detela lortu, nik nahiko nukena da, gure etapa guztiak hartzen ditun ikerketa oso bat, ez da? 0 urtetik hasi eta 18 edo 21 urte bitartekoa. Nik ez detopatu, momentuz, eta da, holaxe esaten dizuet, ez da? Topatu detena azalduko dizuet, baina aitortuta puntu honetan badaukagula oraindikan gehiago sakondu beharra. Erritmo biologikoetan ze sartzen du montañarrek, ez? Eta berak ikusten duna da, erne egoteko uneak eta arreta gaitasunaren iraupena zenbatekoa dan da, bain, gero, ez daukat hemen sartuta, bale, marko orokorrian sartuet. Aipamentxo bat ingo izuet honen inguruan. Montañarrek egiten duna da, eta normalian, ba hori, ez? Azterketa uste kronobiologikoak edo deitzen diretela, egiten dituzten ikerlari hauek ikusten dutena da alde batetik. Loa eta esnaldiak kontutan hartuta, adinak garrantzia dauka galdetzen diote bere burua lehenbizi. Adinak ze eragin dauka gure loaldi esnaldi erritmoan, egiten dioten galderetako bada. Hori kontutan hartu behar dugu. Eta ikusten da baietz kontutan hartu behar dela, adinak badaukala, hori lehendik ere badakigu, baina ikerketetan ja zehazten ari dira orduak, ez da? Eta adibidez esaten dutena da, gero aipatuko dugu aurrera hau, ez da? Baina goiko zikloetan, ezainbeste aurre hezkuntza, baina DBH baten adibidez ohituta gaudela, lehenbiziko ordutan sartzen matematika, ez? Eta ben, gauazen sartzea hizkuntzak eta matematika eta fizika, kimikako orduk eta horiek lehenbizi hortxe daude esnatu berri, badirudi ikerketek esaten dutela, lehenbiziko ordu hori oso aproposa dela heziketa fizikoa egiteko. Heziketa fizikoak aktibatze gaitula eta gero askoz ere rezeptibogoa gaudela, gure konexio neuronalak asko zerrexago egiten ditugula, eta badirudi ezik eta fizik, bueno, eta hori zuek aurrezkuntzan ere ikusten dezu, eta guk oain gure konfiantzan pedagogian proiektuak inere garbi ikusi du, ez? Aurra usten diegunean niatzeko eta esploratzeko tarte hori lehenbizi, gero txokoetara eta fun aurretik, guia ez daukadu psikomotrizideko gelarik, ez? Inkorporatuta dago psikomotrizidadia gure espazioetan, aurre ikusten dugu nean esploratzen, mugitzen, gora, bera, zehatzen, gero jartzen dugu nean, asko zera rezeptibo daude, erantzun diote bere behar hori, horri, mugitzeko eta zera horri. Eta hor badaukagula, ordutegiekin buelta bat eman biharra, hori esan aipatu nahi nuen gauzetako bat. Eta gero beste gauza bat ikertzen duna honek, eta beste haue da, hori da gauza bat, ez? Loaldi, esnaldi.
eta bestia da, eta gure arreta mantetzeko kapazitatea iguala da egun guztien. Garbi dago ez ez. Ez? Garbi dago ez ez. Nahikoa lan bai bakalo hori da. Pentsatu. Orduan, ai, ba, adinen araberare hori aldatu egiten da. Ez, dago ikusten dana da, aurrezkuntzan, goizak gora eta bazkalostiak gero bera egiten duen bezala, ikusten da, lehen hezkuntzan, goizian gora egiten du, eta bazkalostian ere gora egiten du, tarte batean da gero bera egiten du. Ai, orduan, adinen arabera, diferentiak dira, eta hori ere jakinen berdeu. Oso importantia da. Gure makinak nola funtzionatzen duen jaketia ordutegiak antolatzeko adibidez. Beste gauza bat aztertzen dutena da, bale, eta arreta eskatzen diegu, ze gure ikaslei arreta eskatzen daia etengabe. Etengabe. Eta zuek ez hainbeste, baina juntzik ezte batxilergoko ikasleien gana. Galdetu iezue, irakasleek zer eskatzen dieten. Zer eskatzen dizuete irakasleek? Hitz egiteko, entzuteko, taldean lanian aitzeko, zer antzungo dute? Gehien bat entzuteko. Eta eskatzen nahi gehana da gainea, gure ikasgai hortan, ez desango ordu bete osua, baina zati haundi bat entzuten egoteko. Eta ni juten nahi zenean, beste bat dator, eta bestiek eskatzen dien, exaktamente gauza beha. Eta hurrenguak ebai. Eta hurrenguak ebai. Hai? Orduan, aigea eskatzen arreta mantentzia, baina ez dakigu gure ikasliek arreta gaitasun hori zenbatekoa da gaten. Gainera, danongan ez da iguala, hori ere esaten du Montañarrek. Ez? Gure nortasun agiria daukagun bezala, gure nortasun agiri biologikoa daukagun. Batzuk gautxori geha, ni ez? Beste batzuk oso goiz funtzionatze deu, bai? Diferentia geha, hori ere importantia da, kontutan hartzia, ez da? Baina, esaten duena da, hor, importantia da ikustia, adin tarte bakoitzan arabera, zenbat denbora dian gai gure ikasleak gu entzuten egoteko. Eta gero moztu, eta goazen hori beste zerbait egitea. Eta gero eskatuko izuet berriz, bai? Markoa ikusten daunean, emango izkizuet kopuru batzu. Baina, hoxe nahi nun, erritmo biologikoa buruz hitz egiten nahi genean, da hori, ezagutzia gure makinak nola funtzionatzen du, gure gela barroko dinamikak eta gure ordutegiak horren arabera antolatzeko. Bai? Rafaelek bere liburuan aipatzen duna, neurozientzian sartu aurretik. Eta berak, ez du asko garatzen, puntu hau, ez da, hizkuntzaren psikologia ez du asko garatzen bere liburu hortan, El niño en la mirada del conocimiento liburuan, baina erabiltzen du argudio moduan hasiera-hasieratik esaten ailean gauza bat refortzatzeko. Eta, oain, siesta ordua denez galdetu duizuet, pixkat zehatzeko. ze esan gendun, esan gendun. Bale, sartuko gehauan, oinarri teorikoetan, deitzingo dugu gauza objetibo eta hotzei buruz, baina konfiantzan pedagogian baitan, dago harima dauka konfiantzan pedagogiak, dauka espiritu bat, dauka begirada bat, dauka ikuspegi bat. Ze esan izuen horren ingurun? Ze siniste dugu? Zein da begirada? Eta pertsonan gan, ze siniste dugu. Garatzeko gaitasuna dauka, baina berez gauza perfektua da. Bai? Siniste dugu, pertsona bakoitzak bere baitan dauzkala behar dituen baliabide eta resorte danak bere bizitzari aurre egiteko, bere burua garatzeko eta zoriontzu izateko. Hori da siniste duna, bai? Hori da importantia, eh? Eta denbora guztin gabiltza, hortan siniste deulako, gero esku hartuko deun bezala, baina apoiatzea zientziak esaten digun hortan, ez da? Eta, esate gendun, psikologia kognitiboa buruz hitz egin gendunean, eta Piagetei buruz hitz egin gendunean, eta Rafaelek hartzen du,
berriz ere hori reafirmatzeko, ez da? Piagetek esaten du lako, guatzen baldin badagea, esaten du, ordura arte aurra, heldu imperfektotzat jozan, eta Piaget da lehenbizikua aurrangan dagoena ikusten duna, ez da? Bueno, ba, hartzen du, oain, hizkuntzaren psikologia Rafaelek gauza bera argumentatzeko. Chomskyn ekarpena zein izan zen? Chomskyn ekarpena da ordura arte, ez, estrukturalismo horrik, eta ikusten dena da, ba, hizkuntzak egitura bat dauka, eta paradigma dauzka, eta ez dakiz zer dauka, eta badakiz zer dauka, eta dana zeon kanpuan. Chomsky da lehenbiziko, zea esaten duna da, esaten duna, gizakiak berezkoa du hizkuntzarako gaitasuna, eta gaitasun hori unibertsala da. Gramatika unibertsala da, eta dago gure baitan, gure inkonstientian. Gatoz ja, hizkuntzarako gaitasun hori, esan dezagun, inkorporatuta. Jarduare hori daukagu ja inkorporatuta gure baitan. Zer behar du aurrak? Aurrak behar duna da, berriz ere kontestu bat, hizkuntza erabiltzen hasteko. Zuk aur bati jartzen baldin badiozu, hizkuntza erabiltzeko kontestu bat, aurrak ikasingo du hizkuntza hori erabiltzen. Gero beste gauza bada, ba, hizkuntza jasoa ikasiko du, hizkuntza literaria ikasiko du, ze tresna beharko ditun gero registro jasoago izateko. Aur batek, edo zein zibilizaziotan hizkuntza bat ikasteko behar duen gauza bakarra da, kontaktua hizkuntzarekin eta beste hiztun batzuekin. Ez? Hori da zehatzen duna, ez? Eta esaten duna berak da, bueno, eta hori demostratzen du Chomskyk berriz ere metodo empirikuak erabiltzen. Hori da, labur-labur esaten duna. Nahiko nuke aprobetxatu, zeh hau da nire esparrua, ni berez mundu ontatik nator. Osea, nire hizkuntza izan da nire, bueno, nire betiko pasioetako bat, ez da? Eta nik berez filologia ikasi nun bere garaia. Naiz eta beti bili naizen saltoka hori, ez? Psikologia hizkuntzalaritza ze hontan. Eta gustatzen zait asko, ez dakit ezagutuko duzuen, hemengo Euskal Herriko Euskara Elkarte gehienak gure oinarrian daukagu Txepetxen teoria. Ez dakit, bai, ez da? Batzuk ezagun egite zaizuen. Txepetxek, 1986an idatzizu liburu bat, ba, Euskara Elkarte ontzako oinarrizkoa izan zena, ez? Un futuro para nuestro pasado. Eta liburu hortan, esaten du honekin lotutako gauza bat. Eta, bueno, hau bera Andaluza da, Jose Maria Sánchez Carrión, etorri zen Euskal Herrira, Naparrora, eskurritu zuen mundu bat euskerakin, eta ba, esaten duna da, gauza asko esplikatzen ditu, bere tesi doktorala da, laburtuma da liburu hori, un futuro para nuestro pasado, eta orduan hor hainbat gauzen artean esaten duna da, bueno, hasteko hizkuntza bat nola galtzen den, hizkuntza bat nola berreskuratzen den, zer dan hizkuntza hiztunarentzat, zer dan hiztuna hizkuntzarentzat, bueno, gauza horiek danak esplikatzen ditu. Eta hori oso modu didaktiko eta errexian esan da dago ikasleentzako xamarren liburuetan. Ez da nahi egin zaizue xamar, ba horiek dira ikastolatzeko liburuak, eh? Oripean da bere lehenbiziko liburua, ez dutzen dezuen? Bo, oripean da liburu zora harri bat, orekan ateazun gero, eta orekanen esplikatzen da Txepetxen teoria oso modu errexian. Bai? Eta gero aterazun azkenengo liburu Euskara jendea izena du. Eta gero, egin izan dute dokument, bai, lehenbizikoa da oripean, urrengoa da orekan, eta azkena da Euskara jendea, Pamielak inateatako oso publikazio politak dira irurak. Bueno, urruti gu naiz, eh? Urruti gu naiz, baina ezke aprobetxatu itetolakotan ere zea ateatzeko. Zeati junai zorrea. Txepetxek esaten du bere liburuan. Hiztunen artean daude hiztun mota diferenteak. Daude A hiztunak, daude B hiztunak, daude AB hiztunak eta daude BA hiztunak. Horrekin ze esan nahi du? A hiztunak beretzako zeintzuk dira? A hiztunak beretzako dira hizkuntzaren ibilbide naturala egin dutenak, bai? Eta horiek orokorrean dira aurrak, bai? Aurrak. Eta gero dia zaharrak, nik gure aitona monak ikusten ditut hor, bete-betean, ez dute aukera izan
bere hizkuntza horretan euskeraz hizkuntza jasoa lortzeko, baina bere ibilbidea indut euskaldun zaharrak esan izan ditugun horiek, gero aukerarik izan ez dutenak eskolatzeko beraien hizkuntza propioan, ezta? Hoe dira A hiztunak. B hiztunak dira euskaldun berrek. Bai, dira hizkuntzak irabazten ditun hiztunak, lehen ezken euskan da orain badauzkagu. Eta horiek egiten duten ibilbidea da alderantzizkoa. Batzuk egiten baldin badute ibilbide naturala, bestek egiten dute ibilbide kulturala. Bai? Eta ibilbide kultural hortatik, poliki-poliki pasatzen dituzte hor urte mordo bat be ibilbidean, eta azkenean hizkuntza hori natural izatera bihurtzen da, eta pasatzen dira azirkuitora. Eta orduan, osatzen dute, bai? Hori txepetxek egiten du, baso komunikante batzuen irudean bitartez, eta orduan, esaten du, ja, bea ibilbidea osatzen dutenak, hiztun oso izatera iristen dira. Eta A ibilbidea gure aurrek aukera baldin badakate ikastolan bitartez ibilbide kulturala egiteko, horiek ere hiztun oso bihurtzen dira. Bai? Eta hizkuntzak behar ditu danak, behar ditu A hiztunak, behar ditu B hiztunak, behar ditu A B hiztunak eta B A hiztunak. Eta honekin lotuta esaten duna da, bai, lotzen dut Chomskykin, zeak hori esaten du, ezta? Txepetxek esaten du, hiztun batek hizkuntza ikasteko, A hiztun batek hizkuntza ikasteko behar duna da erabilera sozial minimo bat. Erabilera sozial minimorik ez baldin badago hizkuntza hortan, hiztun horrek ezin du ikasi. Hai? Orduan, zeatik esplikatu eta udana, gauza badalako ulertzia, hizkuntzarako gaitasun unibertsal hori danok daukagula, hizkuntza edozein hizkuntza ikasteko, bat baino gehiago ikasteko, eta hori inkorporatuta dago gure sisteman, eta gero euskaldun gean aldetik eta gure autua euskeraz bizitzia dan aldetik eta gure ikasliekin hori bultzatzia dan aldetik gure egiteko importante bat, gure ikastola moduan, gure egitekoa da hizkuntzan erabilera sozial minimo hori bermatzea. Importantea da gure ikasleek euskara ikasi dezaten eta importantea da gure hizkuntzarentzako, bai? Orain, horregatik nik ikasleei egin izan dituten batxilergoko ikasleekin egin izan dituten saioak saiotan esaten diren, ezta? Oso galdera ona da gure buruei momentu batean galdetzea ia zen neurritan naizen importantea hizkuntzarentzat, eta zen neurritan dan importantea hizkuntza niretzat, bai? Euskara niretzako importantea da lehenbiziko galdera, zertarako bigarren galdera. Eta alderantziz, ni euskarantzako importantea naiz, zertarako naiz importantea. Hori gure galdera hori gure ikasleekin egitea oso importantea da.